Zaten guztioi. Beno, erdiaro euskeraz ekimen nontan beste hitzaldi bat daukagu, oraingo hontan bando gerren ingurukoa, gutxi gora bera hori, ikerketak euskeraz zabaltzeko asmoa duen ekimen honetan, aurten hasi dugunan. Eta, Jesusek esan duen moduan, bando gerren inguruan, bando gerrak ikertu izan ditut, azken urteetan, beste gauza batzuekin batera. Eta gutxi gora bera, gaur orkestuko duan, hemen izango da, bando gerren laburpentxo bat ikusteko punturik garrantzituenak, eta batez ere, violentziarekin erikusia daukatenak, batez ere kontu horiek. Bale, berez, testuinguru apur bat, oso laburra izango dana. Kokatu behar gara, erdiaroan, hau da 14. mendeetan, nahiz eta gaurko hitzaldi honetan batez ere 15. mendea sarituko garen. Erdiaroan Europak krisi bat bizi zuen, eta hor, zeuden arazo batzuk nekazaritza arloan, nekazaritza krisi bat, ekoizpen arloan baita ere krisia zegoen, izurrite beltza torri zen gero, estanflazioa deritzogun fenomeno bat, egoera nahiko kaskarra zen oroar, eta krisi horri erantzuna eman zioten bai nobleziak, bai nekazariek, eta gizatalde ezberdinek. Hemen, hitzaldi hontarako interesatzen zaiguna da, nobleziak Euskal Herrian konkretuki ze erantzun eman zion krisi honi. Ze krisi horrekin ikusi zuten nola haien errentak, haien diru sarrerak, jaitzi egin ziren, eta baita ere, hein handi batean haien papera purtsu bat kolokan jartzen hasi zen, eta orduan Euskal Herriko noblezek ze erantzun eman zion horri. Lehenengo erantzuna izango zen gaizkile muga deritzoguna. Hau da, 1200eko konkistak, konkista gaztelarrak sortu zuen muga bat, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroako erresuman artean. Eta batez ere Gipuzkoako hegoaldeko leinuek eta Arabako ekialdeko leinu noblek probestu ziren egoera berri horretaz sakuratzeak eta antolatzeko Nafarroan, eta gero bueltatzen ziren Gipuzkora, kontua da, hori eginda, bi erresumen arteko muga hortan ibilita, orduan, nafartarek ez dukatelako jurisdikziorik haiek gero jasartzeko eta tarrapatzeko eta zigortzeko gaizkile hauek. Eta, batzutan adibidez, sartu altziren, imaginatu, amezketatik lekun berrira, hor txerri bat erosi, gero bueltatu eta gero arrastroa garbitzeko, txerri hori Tolosan saldu, Tolosan saldutako txerri horrekin ordizian ardi bat erosi, eta gero ardi hori seguran saldu, eta gero gerra dirua garbitzen zuten, eta arrastroa zabatzen zen. Noski, orduan, Nafarroko erresumak zentzu horretan, aurrean izan zuen aukera bakarra izan zen, leinu hauek, mugako leinu hauek bereganatu, eta haien basailutza zareetan sartu, eta askok, batez ere leinu gipuzkoar batzuk, gero bidaliak izan ziren 100 urteko gerran parte hartzera Normandian, Nafarroko ejertzitoan. Orduan, nobleek krisiari eman zioten lehen erantzun bat izan zen hori, sakuratzen ibiltzea. Baina hori etzen ohikoena, eta honek oso gutxi iraun zuen. Hau 14. mende hasierako fenomeno bat izan zen. Gehienetan, saiatu ziren, violentziaren bitartez, bestekiko indarkeria erabiliz, bai vertikala nekazariak behartzeko gehiago ematera, eta bai violentzia horizontala erabilizuten beste nobleekiko influentzia sonaldeak zabaltzeko, eta batez ere, zeuden ondasun eta diru iturri eskazengatik borrokatzeko. Orduan, kokatu behar gara, eta, zentzu horretan ikusten duguna da, Euskal Herriko parte oso handi batean, gero ikusiko dugun mapa bat, leinuak zeudela, leinu nobleak, be nobleziako leinuak ziala,
Eta, elkarren artean borrokatzen hasi zirela, esan bezala, agian burdinola batek ematen zituen etekinengatik, edo errota batek ematen zituen etekinengatik, edo mendia erabiltzeko eskubideengatik, halako kontuengatik. Beraz, hauek izango litzateke, hauek mapa divulgatiboak dira baita ere, leinu batzuk, nagusienak akaso, Bizkai aldean, baitu hemen mapa honetan leinu gehiago agertzen dira, ez dira guztiak agertzen, baina hauek dira adibidez iturri narratiboetan agertzen diren guztiak, nahikotxo direla. Gero hitz egingo dugu leinu konkretu batzuetaz, eta komentatuko dugu zeintzuk diren importanteenak. Beste mapa batzuk egin izan dira, adibidez hau Gipuzkoarako egin izan da. Hala ere, adibidez honetan agertzen da, letratzanean agertzen direnak, oinaztarrak zirela, eta letra lodiz agertzen direnak, ganboatarrak direla. Claro, kontua da. Honek suposatzen duela, edo honen arabera, bakoitzak, leinu bakoitzak bando batean dagoela, eta bando horiek mugi ezinak direla. Baina errealitatea etzen horrelakoa, gero ikusiko dugu baita ere, baina bandoen artean leinuak etengabe mugitzen ziren bando batetik bestera, eta soilik bandoen buruak ziren familiak, benetako buruzakiek mantentzen ziren bando berdinean. Eta gero asalduko baita ere bandoak, baina printzipioz guztiok ezagutzen ditugu ganboatarrak eta oinaztarrak, baina egia izan da, izen hori, ganboatar eta oinaztar, soilik aplikatzen da Gipuzkoan. Bizkaian, abendainotarrak eta butroitarrak dira, Araban, batez ere iparraldean butroitarrak eta abendainotarrak baita ere, Nafarroan Agramont eta Beaumont, Nafarroan berdin, Agramont eta Beaumont, eta Lapurdin, Senpere eta Urtubia. Orduan, hau izango litzateke gutxi gorabehera bando gerren mapa. Euskal Herriko 7 herrialdeak hartzen ditu, baina ez osorik. Batez ere Euskal Herri Atlantiko hartuko luke. Hau da, batez ere zonalde menditsuak, Bizkaia Gipuzkoa osoa, Arabaren iparraldea, Nafarroaren ipar mendebaldea, batez ere Baztan eta Bortziriak, Lapurdi osorik, Nafarroa osorik, eta Zuberoaren parte bat behintzat bai. Orduan, zergatik hor, badirudi ez badakigu, leinu noble asko zeudela. Behintzat 200 zonalde honetan. Zonalde ez da oso handia. Gutxi gora bera dira 5.000 metro karratu, ez dela hain handia, zonalde hau, eta zonalde honetan beraz 200 leinu gutxi gora bera gutxienez. Hau da, dokumentuta daudenak, oso familia asko dira horiek. Eta, klaro, orokorrean ondasunak esan dezakegu edo handik atera dituzten etekinak mugatuak dira, gune menditsu bat delako eta batez ere nekazaritzan oinarritzen den gizarte batean askoz aproposagoa da, adibidez Arabar Lautada edo Nafarroako erdigunea edo Erribera, Euskal Herri Atlantikoa baino. Beraz, beste diru sarrera batzuengatik borrokatuko dira, baina ere, diru sarrera horiek mugatuak dira, eta ikusi dugunez, leinu asko daude, beraz, aktore asko baldin badaude, espazio esain handi batean, gauza gutxi batzuengatik borrokatzeko, orduan gerra egon behar da, praktikamente ala beharrez. Eta hori da gertatuko dena. Gerra txikiekin aztiko garela, eta purka-purka, gero ez da gehiago, egongo dira, nobelen artean, eta azkenean horrek estanda egingo du zonalde guztia Euskal Herri osoa harrapatu arte behintzat pare bat alditan. Orduan, kokatzen gara, kronologikoki, kokatzen gara geografikoki. Beraz, zer gertatzen da bando gerra hauetan? Beno, lehenengo zulertu behar dugu bando gerrak prozesu guztiak bezala ez diela, faseak dituztela. Eta fase horietan, gutxi gora bera, oin dela 3-4 urte egin genituen fase hauek, eta hemen ikusten da, hasiera batean eskalada beliko bat ematen dela, purka-purka hasten doana, gero, bando gerrak berez 15. mendeko fenomeno bat dira, hasten gara 1380ean, ze naiz eta badaukagun informazioa, lehenagoko informazioa, oso sakabanotuta da, eta ez da oso fidagarria. Kontuan hartu behar dugu iturrien kontua, azkenean hemen ditugu bi iturri nagusi, narratiboak diela, Lope García de Salazarren Binandanzas y Fortunas eta Anales Breves de Bizkaia, biak bizkaitarrak, bata
eskerraldean Muskizen idatzitakoa, eta bestea Bilbon bertan idatzitakoa, beraz, gero ez da gehiago, urruntzen baldin bagara, gune geografiko horretatik, gero ez da informazio gutxiago izango dugu. Eta biak 15. mendean idatziak izan ziren. Gero ez da atzerago, juten baldin bagara, gero ez da, fidagarritasunak ez da oso altua izango. Beraz, hemen batez ere bi data nagusi, hiru bando gerrak ulertzeko. Hau, lehenengo fase handia, gero klimaxa, hau da benetan fase, goren aldia, eta gero azken zantzuak. Halare hemen guztia jorratuko dugu apurka. Faseak ulertzea horregatik ez ditut azaldu, ezin dira oso ondo ulertu, ez badugu azaltzen nola sortzen diren gatazka hauek eta nola eskalatzen duten. Printzipioz 4 maila daude, hemen dituzuenak. Hola esan da mailen kontua ematen du gauza nahiko konplexua, baina ez da, bitu. Badago gatazka struktural bat. Beti ematen dela feudalismoaren kontraesanen barnean sartzen dana. Nobleak beti feudalismoan borrokatzen dira normalean, haien kulturan horrela delako. Beti norgehiagokan aritzen dira, beti hain arteko lehian, eta baita ere, horri gehitzen baldin badiogu krisi egoera bat, orduan gehiago borrokatuko dute haien artean. Orduan, badaukagu oinarrizko maila bat. Oinarrizko maila hau ez da ziko krisiarekin, ez dakigu noiz hasten den, baina zer da oinarrizko maila da, tokian tokiko gatazka bat. Adibidez, bi bandoren arteko gerra, baina leku mugatu batean. Herri konkretu batean, bi bando baldin badaude, borrokatuko dira. Bailara konkretu batean, berdin. Hiribildu batean, baitare. Bi bandoen arteko kontua, baina hiribildu hortan geratuko dena, herri hortan geratuko dena. Hori izan bezala, estrukturala da, ez dakigu noiz hasten den, baina hori mugatua da. Normalean ez dira luzegiak, hor gorrotoak oso handiak dira, eta ez dira oso odoltzuak, orokorrean. Bale, kontua da, 4 maila daudela, baina, oinarrizko mailatik pasatzen baldin bagara maila konplexura, horrek ez du esan nahi oinarrizko maila desagertzen danik. Bata bestearen gainean jartzen da. Hau da, oinarrizko mailak existituko du, aro feudal osoan zehar, baina horren gainetik, maila konplexua kokatzen hasiko da 14. mende erdialdetik gutxi gora bera. Zer da maila konplexua? Oinarrizko maila honetan, bi bando baldin badaude borrokan, batzutan saiatuko dira, alboko edo auzokideen beste gertuko bandoen laguntza bilatzen. Eta orduan, aliantza koiunturalak aurkituko dituzte, gerra egiteko, besteen kontra. Horrek suposatzen du, lehen, gerra baldin bazegon herri batean, agian gero eskualde oso batera zabalduko dela gerra. Ze guztiak hasiko dira aliantza bila, eta ja blokeka joango dira gerrara. hiruzpalau leinuren kontra. Eta hor, batez eskualde horren konkretu baten hegemonia lortzeko egiten diela, baina hori, aliantza koiunturalak dira. Ez dira epeluzerako aliantzak. Bale, gertatu alda, eta gertatu zan, 14. mende amaieran, aliantza hauek, eskualde guztietan aliantza hauek zeudela. Norbait, gerrara juten baldin basan, aliatu guztiak eramaten zitula. Eta eltzen momentuan, gero ez da aliatu gehiago, bilatzen ari dira, eta, puntu batean, azkenean, bi bando osatuko direla, ia naturalki. Batzuek, egongo dira, alde batean eta beste batzuk bestean. Horregatik ditzen dizkigu bando gerrak. Hasierako ez dira bandoak, dira aliantza koiunturalak, baina bandoa da estruktura iraunkor bat, dira permanenteak. Beti daude bandu horiek, ez dira koiunturalak, eta momentu horretik aurrera, butroitarrekin baldin bazaude, ez zaude abendaiotarrekin. Edo ganboatarrekin baldin bazaude, ez zaude oinaztarrekin. Baina aldatu altzara. Ze hori oso dinamikoa da. Puntu batean, leinu bati interesatzen baldin basaio, oinaztar izateari ustea eta ganboatar izatea, egingo du, interesatzen baldin basaio. Baina orduan horrek suposatzen du, bere herriko etxaia aldatu behar dela baita ere, zezin dira bando berdinean egon. Eta orduan, leinu dantza bat emango da hor aliantzen etengabeko aldaketa bat, leinu txiki hoien artean. Bandoak osatzen direnean, esan bezala hori, naturalki, azkenan danak hasten dira aliantzak egiten, orduan gerra hauek ez dira eskualdetan gerituko. Provintzia guztiak hartuko dituzte. Beraz, gerra bat pizten baldin bada Mungian, Bizkaia osoa joango da gerrara. Gerra bat pizten baldin bada Beasainen, Gipuzkoa osoa joango da gerrara. Egia da hori batez ere funtzionatzen duela Bizkaia eta Gipuzkoarako. Esan bezala, beste edo Lapurdirako, edo Nafarroa, barkatu.
Nafarroa garai hartzen baldin badugu, edo Araba, claro, kontua da, bi hoietan ez du provintzia osoa hartzen Bandogerren afera, soilik parte mendi atlantiko hortan. Hortan, eremu guztia jongo da gerrara, baina ez, adibidez, ez Nafarroa garai osoa edo ez Araba osoa. Vale. Orduan, bando horiek ja eratuko dira, eta provintzia osoa joan alda gerrara, batez ere hori 15. mende hasierako kontu bat izango da. 1913an ditugu lehenengo datuak, ja bando gerran ingurukoak. Eta horrek suposatzen du indarkeriak gora egingo duela. Ze leinu guztiak baldin badoaz gerrara, indarkeria areagotuko da, iala beharrez. Bale, baina hori ez da azken fasea. Azken fasea izango litzateke probintziaz gaindiko maila. Hau da, ja, provintzia guztietan bandoka banatuta baldin badaude, bandoko buruak, abendaino bandoaren burua, abendainotarrak izango dira, butroitarren burua, butroitarrak, ganboatarren burua, ganboatarrak, oinaztarren burua, ez dira oinaztarrak izango, oiek, laskaotarrak dira. Orduan, hauek, gerrara baldin badoaz, jasiko dira aliantzak egiten, baina probintziaz gaindiko aliantzak. Abendainotarrak aliatuko dira praktikamente beti ganboatarrekin, eta nola ditzen da, oinaztarrak butroitarrekin ia beti. Eta baitare, adibidez, Bastan eta Bortziretako nobleak baitare aliatuko dira noble Gipuzkoarrekin eta Lapurdiko nobleekin, eta Nafarroako nobleekin, hor beste gatazka eremu bat osatuz. Eta, hori izango litzateke, ja, maila gorena, eta hor ja, benetan gatazka handienak emango dira, eta batez ere hau emango da 15. mendeko 40ko hamarkadan. 1943, 1948, gutxi gorera, 5 urte horietan, hor biolentzak gehienak kontzentratzen da. Bale, hau izango litzateke, hau solik eginda dago Bizkaierako, horregatik solik ditugu hemen Bizkaiko adibideak, hau Arsenio da Costak egin zuen aspaldi, oin dela 20 urte edo, baina honek irakusten du gutxi gora bera oinarrizko mailako gatazkak. Hemen ikusten ditugu, Karrantzan, adibidez Portugaleten, Barakaldon, Lezaman, Gerrikaitzen, Gernikan. Karo, kontua da, oinarrizko mailako gatazka hauek Europako leku guztietan daudela, Europa feudal osoan ematen direla. Europako beste leku batzuetan ikusten ez duguna, eta hori izango litzateke Euskal Herrian bai gertatzen dena, eta berezitasun bat, izango litzateke beste maila horiek. Maila komplexua, maila, provintzia maila eta guzti hori dena. Hori bai soilik Euskal Herrian emango dela. Hau, adibidez. Hau izango litzateke maila komplexua Bizkaian. Orduan, maila komplexuko gatazka bat hartuko luke, enkarterri guztiak eta eskerraldea, beste bat Arratia praktikamente, beste bat Busturi aldea, imaginatzen ikusten baldin baduzue, honek sortzen du, hau sortzen da, leinu asko daudelako, hori berriz ere bueltatzen nahi zideia hortara, aktore asko daude, leinu asko daude, partaide asko daude, eta horregatik, horrek suposatzen du aliantzak egiten diela. Esan bezala ez da hemen geratzen. Claro, gero, joaten baldin magara, probintziaren baitan ematen diren gatazka horietara, ja ikusten ditugu hau dira gatazka nagusiak, datak eta hola, ikusten ditugu hemen ardatzak oso argiak direla. Abendaino eta Butron dira handienak, boteretsunak, baina gero badaude beste batzuk, Arteaga, badaude Salazartarrak, baita ere joko hontan sartzen dianak, baina, Salazartarrak praktikamente beti butroitarrekin doaz, aliatuta eta Arteagatarrak gehienetan abendainotarrekin. Bale, orduan, ja kokatzen gara gutxi gora bera, bando gerretan, mailak eta guzti hori dana, oin, galdera batzuei erantzun bar diegu bando gerrak ulertu aurretik, zergatik borrokatzen dira, hau da, zeintzuk dira ondasun urri hoiek edo ondasun mugatu hoiek Euskal Herrian daudenak. Batez ere hortarako behiratu beharko genuke behe nobleziaren diru iturrietara. Eta hemen ikusten dituzuenak dira batez ere. Hau da, kortak edo sarobeak, hemen ikusten ditugu batzuk Alonsotegin, hori diela, egunean zehar abereak daude, batez ere behiak, daude mendian elikatzen taola, baina gauan lo egiteko sarobetara sartzen dituzte, eta orduan leinuek badituzte sarobe hauek, eta alokatzen dituzte,
edo haien abere propioak erabiltzen dituzte. Adibidez, hori oso baliabide ekonomiko presiatua izango zen. Gero, elizen patronatuak, hemen daukagu patronatu eliza bat, Zumarragakoa, horiek izango litzateke eliza pribatuak. Noble batek egindako eliza bat, bere diruakin, edo erregeak ematen dio patronatuan eskubidea. Horrek suposatzen du, gehienetan berak erabakitzen duela paisa zein da, baina batez ere 10-enak jaso aldituela. Eta 10-enak nahiko dira. Hau da, 10-ena da, erdiaroan produkzioaren 10% elizari ordaindu behar zaiola. Hoi da 10-ena. Gero baditugu burdinolak, hori Euskal Herrian nahiko ohikoa da, eta errotak. Kontuan hartu behar daukagu noble hauek B mailako nobleak direla ere honetan. Euskal Herriko beste parte batzuetan goi mailako nobleak daudela. Arabako hegoaldean, Nafarroako erdialde eta hegoaldean, batez ere, baina hori, Euskal Herri Atlantiko hortan, nobleak B mailako nobleak dira, eta horrek suposatzen du ez daukatelak jaurgorik. Hau da, haien diru iturriak hemen agertzen dianak diela. Ez daukate jurisdikziorik, ez daukate jopurik, oso maila basuko nobleak dira. Izatez, aitonen semeak dira, gazteleraz hidalgos edo kapareak, euskeraz baita, eta, esan bezala, hauek izango lirateke haien diru iturriak, eta hemendik lortuko dute lortuko dituzte haien etekin nagusiak. Gero baita ere beste kontu batzuetan, adibidez, hiribilduetan saiatuko dira beti alkate izaten edo halako kontuak, batez ere gero hori zergen banaketan eskua sartu alizateko. Baina, klaro, borroka hauek ez dira soilik ekonomia kontu bat. Osea, ekonomiak bere garrantzia dauka, krisi garai batean gaude, dirua nahi dute, bai? Baina baita ere haientzat ohore kontu bat da. Noble batentzat, beste noble bat garaitza, ohore kontu bat da, eta noble, beti garai honetan erabiltzen den espresio bat da, valer más, gazteleraz. Besteak baino gehiago balio behar duzula. Noble batek bestea baino ausartago izan behar da, bestea baino errenta gehiago izan behar ditu, bestea garaitzeko gai izan behar da, bestea baino gehiago balio behar du orokorrean. Hori da erabiltzen duten, neurtzeko hitza, hori, haien norgehiagoka horretan. Orduan badakigu nondik ateratzen duten dirua. Orduan, non bizi dira? Guztiok ikusi duzue Butroeko gaztelua, eta imaginatzen dut gehienak bakizuela, hau ez dela, benetako gaztelu bat. Izatez, fijatzen baldin bazarete Euskal Herri Atlantikoan, ez da goia gaztelurik, oso gaztelu gutxi, daude. Eta gaztelu gehienak dira erdiaro betekoak. Erdiaroko gaztelurik ez dago, Euskal Herrian gaztelu gehienak, Arabako lautadan, Arabako hegoaldean, eta Nafarroako erdialdean, eta hegoaldean daude. Baina Euskal Herri Atlantikoan oso gaztelu gutxi daude. Daudenak dira dorretzeak. Eta kontua da, Butroeko gaztelua zen gaztelu bat. Hori, noiz bat ikusi zuen, hau zen Butroeko gaztelua bere garaian. Hau 19. mendeko irudi bat zen, eta, karo, inguruan oso ohikoa zenez garai hortan baserri bat eraiki zioten, baina dorretzea hau besterik ez da. Beste irudi batzuk daude askoz hobeak dianak, adibidez, hau. Hemen ikusten dugu dorretxea, eta hemen harresia. Ze kontuan hartu harraukagu, naiz eta gaur egun kasik ez diren ikusten harresiak, erdiaroan dorretxe guztiak harresia zeukaten. Ze bestela, ezin da oso ondo defendatu. Harresia praktikamente beharrezkoa da. Irudi honetan asko hobeto ikusten dira Butroeko gazteluak zituen harresiak. Eta hemen zituen dorreak, defentsarako dorre hoiek, eta oso altuak dira. Konparatzen baldin baduzue, parean daukan baserri honen tamainakin, kriston altua zen bai dorrea, bai alboko harresiak. Hemen bizi zen, Bizkaian, ez garrantzi gehiena, bendainotarrekin batera, garrantzi gehien zeukan familia. Hau beste bat da, hau nahiko ondo kontserbatu izan da. Hau da muskizten dagoena, hemen bizi zen Lope García de Salazar, eta hau da Muñetoreseko dorrea. Eta honek kontserbatu du bere harresia, baina esorik hori, bere bigarren harresia baita ere kontserbatu du. Beraz, harresi doblea zeukan, hala ere, hau baita ere berreikuntza bat da. 19. mendeko irudi honetan, hemen hau aldatzen da. Kontuan hartu harra daukagu dorretze guztiak Euskal Herrian, hau izatea, honek suposatzen du, zurua laua izango zela. Eta justo
hemen komentatzen ari garen eremu hortan, Euskal Herria Atlantiko hortan, euri asko egiten du. Orduan, teilatuak ezinbestekoak dira. Eta orduan, dorretxe guztiek teilatuak izango zituzten, eta halako defentzak, agian ez hain sofistikatuak, baina halako defentzak. Ikusten baldin badugu, hau da Muskizeko muñatones gaztelua, baina San Martin dorrea da, bere garapena. Hasiera batean, sortu zutenean, baseukan arresi bat, baina egurrezkoa, oholezi bat da, gero ja, arrizko arresi bat, gero, hau oso interesantea da, ze 40ko hamarkadan Euskal Herriko dorre gehienak haien lodiera bikoizten dute. Gero ez da lodiago egiten dute. Hori da, ze momentu horretan burdin asko daukate, eta gero ez da kainoi gehiago dituzte, eta ordean kainoiei aurregin izateko, dorrean, lodiera handitzen dute, kainoiei aurregin izateko. Eta gero hemen, baitare ikusten zue, bigarren arrezian eraikuntza. Arreziaz gain, dorre askok baseukan den baitare fosoa, hori osoikoa da. Eta fosoa oso merkea da, ez da zer egin behar, soilik zulo bat eta listo, hor lubaki bat eta listo. Orduan, holakoak ziren leinu hauen dorreak, eta beste elementu txiki bat, hau, sarrera. Sarrera beti lehenengo solairuan, inoiz ez lurzoruan, hori defentzarako kontu bat da. Ezkenean, sarrera lehenengo solairuan baldin badago, ez dizu ematen zinduzu hor arieteaik erabili, eta adibidez eskalera bat baldin badago erre dezakezu edo kendu dezakezu, eta listo. Eta guztiago litzateke hor, San Martingo dorrean egin zuten berreraikuntza bat, ikusteko nola bizi ziren dorrean, eta honek erakusten digu baita ere, eta arkitekturaren arkeologiak erakusten digu baita ere, dorre hauek eraikin gehigarriak zituztela, egurrezkoak, eguneroko bizitza egina izateko. Gero, erasotuak izaten baldin baziren, hauek, hauek suntzitzen zituzten, etxaiak ez erabiltzeko, etxaiak ez erratzeko, eta jazta. Eta horrela, aguantatu zezaketen. Hau izango litzateke erandigoikoan dagoen Martiartu dorrearen berreraikuntza idiliko bat, ikusten dugun bezala, lehenengo solairuan dauka sarrera, teilatua horrelakoa da, eta teilatuan badauka parte apurtxu bat irtatan den parte hori, batez ere defentza errasteko, hemendik gauza jaurtitzeko, honi kadalzo ditzen zaio. Claro, honi falta zaiona da oholezia edo arresia izango zuena seguro, ze guztiak daukate. Vale, orduan, dorreak ikusi dugu haien habitata zein zan, ikusi dugu diruan kontua, orduan, neurtu bando gertan sartuko gara. Neurtu dezakigu bando gerren violentzia. Hori egiten saiatu nintzen, iturri narratiboak erabiliz, zenbat jende hiltzen den, eta zenbat ekintza armatu egin dituzten. Ekintza armatuen kopurua hau da, hamarkadaka banatuta, eta hemen piko handi bat igartzen da, 152 ekintza egin ziren hamarkada honetan, eta gero hildakoen kopuruan ikusi dezakegu hemen, gutxi gora bera, ez nezakoratzen oso ondo, baina ez da 500 ekintzara hilegatzen 400 eta zehozer, 400 ez nezakoratzen zenbakiaz, eta hildakoak dia gutxi gora bera 1800 alako zehozer hildako, baina alare, ez dira beste hildako kontuan hartzen badugu, 83 urte hartzen dituela epe honek, beraz ez da inbesterako. Bueno, urte hauek agian bai, 721 bat ez da gutxi, eta batez ez 721 bat hoiek kontzentratzen dira 1453tik 1458ra. Piko handian. Orduan, neurtu dezakegu violentzia, eta baita ere neurtu dezakegu violentzia hori zein kontestutan ematen da. Batez ere ulertzeko zergatik ematen den violentzia hori. Bitu, hau da ekintzako purua eta depende zein testuingurutan ematen den. Hau barkatu ze gazteleraz dago eta ez dakit aldatzen, eta aldatzen baldin badut aldatzen da ez dituzten, ez dakit. Orduan, hau da gerra pribatua, eta gerra pribatua da bi leinun arteko gatazka. Honek hartzen ditu ekintza eta hildako guztien gehiengoa. Baina horretaz gain, hemen jarri duena kriminalitateak ekintza nahikotxo eta hildako asko hartzen ditu, baita ere errepresioa, baita ere mendekua, eta baita ere bat-bateko violentzia, baina dena dago lotuta. Hau da,
hainbeste gerra egonda, hainbeste gerra pribatu egonda, honek suposatzen du badaudela nekazari batzuk, badaudela B mailako batzuk, gerra hien bizimodua egiten dutenak. Eta orduan, gizartea militarizatzen da. Eta gizartea militarizatuta dagoen heinean, armakin joaten dira tabernara edo ez dakin nora, eta orduan, haien artean liskarrak dituztenean, armak ateratzen dituzte, eta orduan hildakoak, daude. Baitare, errepresioa diogunean da, gero momentu batean hermandadeak antolatzen dira, gerora batzar nagusiak eta gerora diputazioak izango dienen antzindariak, eta hoiek gerra pribatuak erreprimitzeko edo zapaltzeko ingo dituzten aleginak, beraz lotuta dago baitare gerra pribatuekin, eta baitare, mendekoak dira, gerra pribatuen baitan sortzen diren gorrotoen adierazpena. Gero, gerrak bukatzen dira, baina mendeku goseak erituko da hor, eta batzuk saiatuko dira hori egiten. Orduan, gerra hauek violentziaren eragile nagusiak ziren. Baina kontua da, gerra hauek ez ziren ilegalak. Gerra hauek guztiz legalak ziren. Fijatzen baldin bazatea, hau dia bitestu, euskeratu dituanak, eta hau da, Bizkaiko Foru Zaharra, eta hau da, Kastelako lege bat, ditzen da 7 partidas, eta honek esaten du, desafiatzea, hau da, gerra egiteko desafio bat egin behar da. Desafiatzea kaparen eskubidea da, eta ez beste inorrena. Hau da, gerra zilegizkoa zen, legala zen, baina soilik noblentzat. Eta hemen Bizkaiko Foru Zaharrak oso ondo esaten du nola egin behar den, nola hasi behar den gerra bat, hau legala izateko. Elizaren atarian egonda, edo jendea bildu, eta dagoenen ere, bere izenean edo beste baten izenean desafio egiten duena erronkaren arrazoi azaldu beharko du. Desafioa hasi eta 9 egun igaro arte, desafiatzaileak ezin ditu etsaiak kaltetu edo hil. Hau Euskal Herri osoan praktikamente horrelako izango da. Ni gerra bat hasi nahi baldin badut, beste noble batekin, beste noble familia batekin, notarioaren gana joango naiz, notarioak dokumentu bat egingo du, honek gerra hasi nahi du beste honekin. Dokumentu hori publikoki irakurri behar da eliza baten atarian, askotan elizan bertan hiltzatzen da, gero, eta momentu horretatik aurrera, ja, ulertzen da, desafiatua, enteratuta dagola, eta 9 egun ditu prestatzeko. Berak 9 egun bete baino lehen, desafiatzailea erasotu dezake, baina ez alderantziz. Eta hori guztia, legalitatearen baitan sartzen da. Orduan, faltariko baitare esatea nortzuk dira, gerra honetan parte hartzen dutera, nolakoak ziren edo nola borrokatzen zuten. Hau da, 1528, 1529an, Alemaniako tipo bat etorri zen Euskal Herrira, eta batez ere emakumeak marraztu zituen, eta gizonezkoak soilik gizonezkoen irudi hau entzun. Eta berak izenburu hau jarri zion. Honi ditu zion, nekazari bizkaitarra, eta honi gerlari bizkaitarra. Nahiko esanguratsua da nekazari bat, itxurrakin marraztu ordez, espata batekin eta balesta batekin marrazten duela. Kontu bat, hemen bizkaitarra erabiltzen du, baina kontuan hartu horrekagu erdiaroan bizkaitar esatea da euskera egiten duena. Normalen euskalduna, ez nahi du. Erdiaroan. Eta 16. mendean baita ere. Nahiko esanguratsua da. Hauek izango litzateke, gerlari arruntak, bando gerra hauetan, baina nobleak ez dira horrela jungo. Nobleak bat ere horrela jongo dira. Hau da, bando gerretan parte hartu zuen noble bat, Erandio Goikoan dagona, bere hilobia, eta hemen armadura oso bat eramaten du, hau da, Martin Ortiz de Marti hartu hiltzan Gangureneko bataian, 1454an, eta, esan bezala, saldunen antzera juten dira, baina goienetan oinez borrokatzen dira, guztiak. Bai sumeak, bai nobleak oinez borrokatuko dira. Batez ere hori badauka zerikusirik aberastasunarekin, zaldi bat mantentzea garestia da, eta baita ere Euskal Herria menditsua delako. Eta hor zalditeria erabiltzea ez delako oso praktikoa militarki. Esan dugu gizartea militarizatzen dela. Orduan, nola militarizatzen da? Ze eragin dauka hori egunerokotasunean? Horren eragina da, eguneroko bizitzan, gatazka txikiak pizten dianean, jendea entrenatuta dagoenez, armak dituztenez, kriston hildako pila daudela.
Adibidez hemen ditugu bi adibide, bata Karrantzakoa, bestean Muskizekoa. Karrantzako adibidean badaude batzuk, bakean daudenak, burdinola batean hor hitz egiten eta txakur bat pasatzen da. Hemen jartzen zuen. Eta txakur bat pasatzen denez, hasten dira eztabaidatzen, ez dakigu zeratik, baina txakurran inguruan hasten dira eztabaidatzen. Orduan batek ateatzen ditu armak eta hiltzen ditu 1, 2, 3 pertsona. Txakur baten ingurua hasten dialako eztabaidatzen. Muskizen zer gertatzen da? Muskizen mesara doazela, hau da, elizara sartzen diala, eta hor daude bi leinuak, baina bakean zeuden, ez dago gerrarik hain artean. Baina mesan bertan eztabaidatzen hasten dira. Eta eztabaidatzen hasten direla, hemen jartzen du, ateratzen dituzte balestak, karo, mesaren eramaten dituzte balestak, eta eramaten dituzte lantzak, armak eramaten dituzte, eta eztabaida horren ondorioz hiltzen dira. 1, 2, 3, 4, honen alaba, 5. 6 pertsona hiltzen dira, mesa batean egon den eztabaida baten ondorioz. Eta iturriek diote gehienetan tabernara joaten direla, eta tabernan beti hor banku parean jartzen dutela lantza, edo jartzen dutela hor balesta, por si acaso. Eta, claro, horrek suposten du, hori da gizartearen militarizazioaren ondorioetako bat. Esan bezala, zabaltzen dena, gune osoan zehar. Orduan, hori izango litzateke eguneroko indarkeria. Baina gerra dagoenean, ja zilegizkoa denean, desafio dagoenean, nola borrokatzen dira? Normalean bat-bateko erasoekin. Normalean ia beti eskeba berdina da. Desafio egiten dute, desafio egin ostean, dorrean babesten dira, hor mantentzen dira, eta aprobetzatzen dute, momentu bat, ateratzeko egun batean eraso bat bota, akaso segada bat egin, pare bat hil, bueltatzen dira dorrera. Beste egun batean berdina. Eta alakoak. Osea, eraso oso azkarrak eta oso txikiak. Hau da, Lope García Salazarrek kontatzen duena, bere lehen ekintza militarra kontatzen du. 18 urte zituen, Muskizetik ateatzen da, gauez, joaten da sopuertara, parean dagoena, eta hor daude mendietakoekin gerran, izkutatzen da etxe batean, eta ikusten du nola mendieta dorretzean baskaltzen daudela bere etxaiak. Itxoiten du, eta ateatzen dira haizea hartzea baskaldu ostean, dorretik, eta hor aprobetzatzen dute, eta hasten dira tiroka balestekin, eta hor Lope García Salazarrek 18 urterekin, 8 de mendieta hiltzen du, bere lehen hildakoa da, eta buruan ematen dio justo balestarekin, raion batekin. Raion da berez ilegala den arma bat. Da balestaren gesi bat, baina ez dauka punta zorrotza, dauka punta zabala, eta horrendia basurdeak izatzeko. Eta hori, basurdean sartzen da, eta basurdea puskatzen du barrutik, eta karo, hori txarto ikusta zegoen jendean kontra erabiltzea zegoen oso ondo ikusita, eta ilegala zen, baina erabiltzen zuten ere. Eta Lope García Salazarrek idazten du, berak hori erabili zuela mendieta hiltzeko. Eta, gero, bueltatzen dira Muskizera, eta horrela. Beti da, gerrak horrelakoak dira, nahiko dinamikoak, baina ekintza txikiekin. Hala ere, gerra pribatuen kuantifikazioan ikusten dugu, segada hauek eta egunerokotasunen ematen den hilketa hauek, badaudela bai, baina baita ere badaude, iturriek borroka bezala edo peleas bezala ulertzen dituztenak, eta baita ere bataila batzuk gutxi badira ere. Iturretan gutxi agertzen dira, gero itxeingo duen inguran laster, baina dorretzen aurkako erasoak ematen dira eta horiek oso ohikoak izango dira baita. Orduan, gerra izango da, hori, eraso txikiak, higadura gerra bat, segadak, ustekabeko erasoak, eta baita ere, haien helburu izango da, etxaia modu ez zuzen batean edo zeharkako modu batean suntzitzea. Azpiegitura soziala, ekonomiko edo militarra erasotuz. Zer da azpiegitura soziala? Bere aliatuak erasotuz, bera zuzenean erasotu beharrean, taberna baldin badago etxai bat, hori akatu, taberna dagoen bitartean, etxaiaren gerlari bati ordaindu bere jauna hildezan, halako kontuak, eta baita ere, noski, eraikin simbolikoak esuntzitzea. Haien jauregiak, haien etxeak, nahiz eraikin militarrak ez izan, horiek suntzitu, haien balio simbolikoa edo, haien botere simbolikoa igatzeko. Baina horretaz gain baita ere azpiegitura ekonomikoa. Azkenean, etxaiari erratzen baldin badizkiozu errotak eta burdinolak, azkenean gerrarekin jarraitzeko gaitasunik gabe gelituko da.
baina baitaren noski azpiegitura militarra, eta azpiegitura militarra batez ere, gerra hauetan izango dira dorretxeak. Beraz, dorretxeak konkistatzen dianean, ez dira konkistatzen, suntzitzen dira, ez daukate gaitasunik horiek mantentzeko. Orduan, baita ere badago beste pasarte txiki bat horregatik daukatamen, baina traizioak erabiltzen direla edo esustakako arazoak, baina ja oso onartuak ez daudenak. Hau da, Ibarguen leinuak bi adarditu, bata Gordesolan, bestea Durangaldean, hau da Durangaldeko adar hori, eta oinarrizko gatazka batean, bakean daude Ibarguenekoak Zaldibartarrekin, eta gonbidatzen dituzte Ibarguen dorretzera afaltzera. Eta hauek doaz, 15 gizonekin, eta hor, bazkaltzera eseri zirenean, gatza askatzen dute gonbidatuek, eta une horretan alboko gela batetik eskutatuta zeuden 50 gizon armatu atera ziren. Eta 15 gizon guztiak hiltzen dituzte. Eta ordutik aurrera norbaitek gatza eskatzen duenean, esaera zarrak dio ez dadila izan Ibarguenekoa. Eta hau beste iturri batzuek diote. 16. mendean oraindik oso ohikoa zela, orokorrean Euskal Herrian, baina batez ere Bizkaian eskatzea, norbaitek gatza eskatzen baldin bazuen besteak erantzun barzion, baina Ibarguenekoa ez. Eta, honek erakusten digu baita ere, halako ustekabeko erasoak oso ohikoak zirela. Eta dorretzen kontua da, normalean dorretxe propioa daukate, baina baita ere, leinuek kontrolatzen zituzten lurren artean, edo mugetan, dorre gehiago, dorreak eraikitzen saiatzen direla. Baina, zu ezin duzu dorre bat eraiki nahi duzun lekuan, orubea zurea izan behar da. Horretarako erosten dute edo norbaitek eman behar die. Eta oso esanguratsua da, baita ere ulertzeko bando gerrak orokorrean, hor hau Mungian gertatu izan zen dorreen kontu bat. Beitu. Butroitarrak egurezko dorre bat eraikitzen dute Mungiatik gertu. Mungia abendainotarrena da garai honetan. Eta hor gerra egiten daude. Orduan, azkenean, zer egiten du abendainok? Berdina. Etxe bat eraikitzen du, dorre bat eraikitzen du, butroitarren lurretatik gertu, eta horrela hasten dira, eta gerra hau soilik bukatuko da, biek sinatzen dutenean, nire dorrea suntzituko dut, mugaben dagoena, baina zuk zurea suntzitu behar duzu. Hori 1414an. Baina eske, 1454an, oraindik dorre horiek existitzen dira. Eta urte horietan, berriz ere, ituretan agertzen zaigu. Gomez González, Bertikizeko dorrea eritziko zuela adostu zuen. Hemen jabai adostu nahi du. Baina, bere Mungia parean dagoen dorrea suntzitzeko, eskatzen dio abendainotarrei zornotzan daukaten bat suntzitzea. Baita ere mugako dorre bat. Beraz, dorreen papera, ez da soilik hor babestea, hor bizitzea, hor defendatzea. Dorreak erasorako plataformak dira baita ere. Handik ateratzen dirako erasoak, eta horregatik sortzen dira etzaiaren lurreetatik gertu. Orduan, dorreak suntzitu behar dira. Eta kontua da, Euskal Herrian ematen diren, bando gerretan ematen diren kontu hauetan, erasoak izan behar dira egun bakarrekoak. Egun horretan joan, egun horretan etorri. Azkenean, Euskal Herria ez da handia, eta etxaiaren aliatuak agertu aldira edozein momentutan. Adibidez, hau da, gerra bat oso ondo dokumentata dagoena butroitarren eta abendainotarren artean. Butroitarrek hasten dute gerra, eta abendainotarren etxeak, dorretzeak erretzen dituzte. Zamudion, Lesaman eta Larrabetxun, eta buelta etxera. Urrengo egunean, abendainotarren dorreak erretzen dituzte Minakan, Gamiz, Fruitzan eta Fikan. Orduan, abendainotarrek ez dute, kontrarasoa egingo dugu. Baina, Zamudion egiten dute kontrarasoa, eta Zamudion erretzen diote butroitarren dorretze bat. Urrengo egunen kontrarasoarekin jarraitzen dute. Eta Begoñan daukaten dorre bat erreko diote butroitarrei. Baina eski butroitarrek aurre ikusi zuten kontraraso hori eta prest zeuden. Eta agertu ziren Kriston ejertzitoarekin, eta hemen hasi zen lasterketa bat, abendainotarrena, Arratiara bueltatzeko, eta butroitarrak atzetik, eta azkenean bataila bat izan zuten, hemen Gangurenen. Justo zelai batean, gaur egun deitzen dena Gudobiko landa, bando gerretan bi bataila eman zirelakoan, eta hor, abendainotarrak garaituak izan ziren, eta Arratiara bueltatu ziren iesi,
Eta, bueno, pentsatu dezakegu, kriston hildako pila eman ziren horretan, 150 bat hildako, pentsatu dezakegu bataila horren ostean, abendainotarrak galduko zutela gerra, baina hori ez da hola. Ze handik 3 egunetara, abendainotarrak berriz ere hasi ziren. Etxebarrin dorre bat erretzen, Butroitarrek beste dorre bat erretzen, eta jokua jarraitzen zuen. Osea, eta honek erakusten digu Bando Gerren idein nagusi bat, eta nire itzaldiaren idein nagusietako bat. Bando Gerretan ezin da garailerik egon, ze beti, osea, bada sorgin gurpil bat, eta baita bada espiral bat. Beti biolentziak gora egiten duelako, eta beti, osea, bi bando daudenez, bando bat bestearen gainetik kokatzen baldin bada, besteak oso askar saiatuko dira, beste, osea, ekilibratzen, osea, aliantzak aldatuko dira, berriz ere dena orekatzeko. Eta azkenean, osea, gerrekin dena gora egingo du, eta momentu batean, noski, nekatuko dira, esan nahi dut, ezin dute aurrera egin biolentziarekin etengabe, baina horrek esan du etenaldi ekartzen dituztela, eta gero ja, batez ere hurrengo belaunaldi batean, seme alabek hartuko dute lekukoa, eta saiatuko dira haien gurasoek irabazi ezin izan zituzten gerrak irabazten. Eta horregatik irauntzuen hainbeste Bando Gerren kontua. Bataila gutxi eman ziren, batez ere hauek dira, bataila nagusiak, eta bataila benetan handiak, hau da, 100 hildako baino gehiagoko bataiak hauek dira. Senpereko bataia, Gaingureneko bataia, Berastegiko bataia, eta handiena Elorrioko bataia. Eta hori izan zen azken bataila handia, Bando Gerretakoa. Lehen esan dugu dorren aurkako eraso ugari eman ziela, hala ere oso gutxi daude dokumentatuta ditugu narratiboetan. 54 ditugu, baina berriz ere arazoak ditugu hemen, ze gehienak enkarterrietakoak eta Bilbokoak dira. Horrek ez du esan nahi handik kanpo ez dienik ematen. Kontua da, diruen iturriak enkarterrietan eta Bilbon idatziak izan ziala. Eta orduan gehiago dakite gune horren inguruan. Eta gehienak kontzentratzen dira, eremu hontan, eta ia saldu dugu, dorreak gerra batez ere urte horietan mantzela. Nahiko askar joango naiz ja maitzen noa, soilik dorren kontua, hau da adibide bat ikusteko nola erosten zen dorre bat, hau da Larrabetzun zegon Sugaztitarren dorrea, eta hemen abendainotarrak saiatzen dira eraso zuzen bat egiten. Ateak erretzen, eta orokorrean, hemen zuen baten gurdiekin, kontua da azkenean, garaitzen dutela, abendainotarrek dorrea lortzen dutela, baina errendizioa eskatzen dutelako defendatzaileek. Ez konkistatzen dutelako. Ze praktikamente eraso zuzen batekin ezinezkoa da dorre bat konkistatzea. Oso ondo prestatuta daude hortarako. Beitu, 70 erasotzaile zauritu zituzten, eta batzuk hil zituzten, baja nahikotxo erasotzaileen artean, eta horrek esan nahi du, behintzat, 100 baino gehiago edo 200 baino gehiago zirela erasotzaileak. Eta defendatzaileak oso gutxi ziren. Ateratzen direnean, errendizioa sinetu ostean, 30 besterik ez ziren. Eta 30 hau dena egin zuten. Horrek erakusten digu baita ere, dorrek zeukaten defentsarako gaitasuna. Pentsatu dezakegu dorren kontra erabili zezaketela bolbora eta kainoiak eraginkorrak zirela, baina ez ziren. Kainoiak erabili ziren 9 aldiz, hemen dituzuet danak. Eta soilik erasotzaileak garaile atera ziren kainoiak erabiliz 3 kasuotan. Honetan eta honetan. Hau da, letratzana daukaten adibideetan. Larrabetzun, baina ere esan dugu, Larrabetzun errenditzen diala. Ez dute kainoien gatik erabiltzen. Osea, nahiz eta irabazi, horrek ez du esan nahi irabazten duten 3 kasu horietan kainoien gatik. Irabazten dute beste kasu batzuen gatik, baina ez kainoien gatik. Izatez, 9 kasu hauetan, 6 kainoiek ez daukate eraginik, eta are gehiago, 3 kasuetan, kainoiek estanda egiten dute, simplemente. Tiro egiterako orduan. Así que haien eraginkortasuna mugatua zen. Batez ere hemen ulertu barra daukagu, dorrek zeukaten hori defentsarako gaitasuna batez ere hormak loditu ostean 50ko hamarkadan. Hau izango litzateke Berdi Aroko kainoi tipiko bat. Hau dago Edinburgoko gazteluan, eta justo garai honetakoa da. Hau bereziki handia da, hori onartu gara dago, baina gutxi gorabehera holako aztienen. Vale?
kupel baten antzera egiten zituzten, hola, egurrezko tirak erabili beharrean, metalesko txaflak edo tirak erabiltzen zituzten, eta gero hori izten zuten, anila batzuken, baina, karo, kontua da, metodo horrekin hemendik gasak eskapatu alteala, eta orduan estanda egiten du batzutan. Bale, hau kontatzen dizuetze, dorretzen papera oso importantea da bandogerretan. Batez ere esan dugu, erasorako plataformak dira, babeslekoak dira, eta eske oso zailak dira konkistatzea. Eraso zuzen baten bidartez konkistatzea praktikamente ezinezkoa. Kainoiak erabiltzea, eraginkortasuna eskasa. Setio luzeak egitea izango biltzateke hemen bidea, baina eske azaldu gangureneko adibidearekin zein den kontua. Claro, setio bat egitea, horrek denbora eramaten dizu. Eta denbora Euskal Herrian ez zegoen, egun bat baino gehiago ematen baldin bazuten dorre batean, aliatuak heldu altziren. Hau da, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, Nafarroko ipar-mendebaldea, Lapurdi, praktikamente ibiltzen bi egunetan zeharkatu dezakezu. Hori egiten baldin baduzu soilik bi egun horietan. Ez dira distantzia oso luzeak eta aliatu gehiegi daude. Beraz, gehiegi luzatzen ziren operazioak ez ziren aukera bat. Orduan ezin ziren setiatu. Orduan horrek eramaten digu, ez dakit, nola zen, dorreak ezin zirela konkistatu, eta horregatik honek baitare erakusten digu bando gertan inork ezin zuela irabazi. Ze hor, ezintasun bat dago, eta ez dira gai ezintasun hori gainditzeko. Eta lehen estan dudana, dorre bat konkistatzen dutenean, kasu horietan, ez dute dorre hori hartzen eta haientzat erabiltzen, suntzitzen dute, ez daukate gaitasun ekonomikorik hori mantentzeko. Higadura gerra bat da, eta etzaiari ukatzen baldin badiozu dorre hori izatea, hori nahikoa da hien estrategia militarrean. Kopuru aldera, borroka gehienak dozenaka batzuk izango dira, ehunka batzuk, askoz jota pare bat kasutan milaka, baina ehunka dozenaka. Hau da, arrasteko erreketa. Claro, esan dizuet denboraren kontua. Batzuetan, denboraren kontua dagoenez, bando baten aliatuak helduko dira beste bandoaren aliatuak baino gehiago. Eta orduan, gutxiago dianak saiatuko dira babesa bilatzen. Hori gertatuko da, Otxandion 1420 eta Arrasaten 1458. Bietan, abendainotarrak, butroitarrak inguratzen dituzte, lehenengo Otxandion, gero Arrasaten, eta bietan, ganboatarrak helduko dira abendainotarrak laguntzeko. Laskaotarrak berandu helduko dira bi kasuetan baitare, eta orduan, abendainotarren helburua da, laskaotarrak heldu aurretik, sua ematen diote Otxandi hori, eta horrela etxaia akatuko dute. Eta Arrasaten berdin, sua emango diote Arrasateri, laskaotarrak heldu aurretik, eta butroitarrak Arrasatetik ateratzen dien bitartean, hiltzen joango dira. Eta hemen hilko da, butroitarren burua zen, burua zena. Eta hemen ditugu daukau kopuruak, eta jatorria, partaide batzuen jatorria. Hauek ez dira guztiak, hauek dira 760 uste dut, baina hauek soilik dira gero agertzen direnak iturrietan. Hau da gutxiengo bat. Eta hauek soilik dira erasotzaileak. Bera, suposatu dezakegu erasotzaileak 1000-tik gora zirela, baina ez dakigu zen bat ziren defendatzaileak. Hau bai izan zela gatazkandi bat, Arrasatekoa. Ja bukatzeko emakumeen papera ulertu behar dugu, egia da erdiaroan gerra ulertzen dugula beti gizonezkoen kontu bat bezala, baina non zeuden emakumeak bando gerra hauetan. Orokorrean ulertu izan dira biktima bezala, eta egia da, biktimak direla hein handi batean, baina noblezianen baita kokatzen diren emakume gehienek rol aktibo bat zeukaten bando gerra hauetan baita ere. Gizonezkorik ez bazegoen, batez ere senarra edo seme nagusia ez bazegoen, lidergo militarra hartu zezaketen operaziotan, edo gehienetan alarma jotzen zuten eta haiek tropak deiten zituzten. Baitare, haien rol tradizional bat bazan bakegile izatea. Hau da, gerra asko oso handia bilakatzen baldin bazen, oso odoltzua, bakea bilatzen saiatzen ziren, baina hori izango litzateke haien rol tradizionala, eta gehienetan emakumei egokitzen saion rola eroko eskeman batez ere.
Baina Euskal Herrian batez ere, haien rol nagusia izango da propagandistak izatea eta indarkeriaren bultzatzaileak izatea. Eta hortarako poesia erabiliko dute. Hau da, bada Euskal Herrian kontserbatzen dira poema batzuk, gehienak hemen editatu egin zituenak Koldo Mitzelenak, Textos Arkaikos Baskos liburuan, hau badago eskuragai online, eta oso interesgarria da, Zerdiaroko bando gerren inguruko olerki batzuk kontserbatzen dira, eta batzuk emakumezkoak egin zituzten. Ez guztiek, noski, adibidez, hau lehen komentatu dizuedan arrasteko erreketa kontatzen du, eta solik zatitxo bat ekarri zuet, baina honek, 16. mende hasierako euskera hortan, erdiko barkatu, euskera hortan, kontatzen du Gomis da Gómez González de Butron, da Butroitarren bandoko burua, lagun asko zituela, arabarrak zituela, gipuzkoarrak zituela eta bizkaitarrak zituela. Honek erakusten digu, kriston jende pila zegoela hor, arrasaten egun hartan, eta horregatik hainbeste hildako, horregatik hainbeste sarraski arrasaten. Beste bat daukagu, eta hemen bai hau badakigu emakume batek egin zuela. Ze oso ohikoa zen emakumeek, haien zenide bat hiltzen baldin bazuten, gerra batean, haien papera zen hiletan, olerki bat improvisatzea. Egungo bertsoen antzeko agia berez. Baina beti eskema berdinari jarraituz, beti ia berdin hasten dira, oinetako lurra ulabiltikara, lau aragiok berean berala, osea, hori horrela, eta baina gero kontatzen dute, dia arrangura kantak, eta batez ere dira mendeku askatzeko eta gerra berriz ere berpisteko. Eta hori da hemen eskatzen duena Martin Bañez de Artazubiagaren emaztea. Martin Bañez de Artazubiaga errasateko erreketan parte hartu zuen. 1958an, handik urte nahiko txora, erreketan hil ziren zenide batzuek, hau akatu zuten, Martin Bañez de Artazubiaga, labankada batzuk eman zizkioten bere burdinolara bidean zegoen bitartean, eta bere emazteak, abesti hau egiten du, esanez, Martin Bañez ibarretan hildala, eta hartuko duela esku batean gezi bat, eta beste batean antortza bat, zuzi irazegi bat, eta erreko duela Aramaio guztia. Ze Aramaio da Butroitarren jaurgoa, Butroitarren lurra, ez da soilik Butroi, baitare bada Aramaio. Eta hori da baitare emakume eskoen papera. Eta bueno, horren arira badu beste arrangura kanta batzuk. Hau da Pedro Perua Bendañokoak egiten duen arrangura kanta bat, kontatzeko egin zuen eraso bat Aramaion kontra, 1353an, eta justo bueltan zegoela, segada bat egin zioten, eta bere gerlari kutxunena hil zioten, gasto apala ditzen zana, eta hori, bera Aramaion kontra joten ari zen, eta mendiolotarrek gasto apala hil zioten. Eta horretarako egiten du bere arrangura kanta hori kontatzeko. Osea, honek epikaz betetzen ditu bandogerrak, eta bandokidek bazekiten hau erabilgarria zela. Ze bertso hauek gero hau pasatzen ziren, eta berez haien gerra feudal horiek, guztiz nobleziaren kontu batzianak, baitare nekazariek eta beste guztiek abesten zituzten, eta honekin kutsu epiko bat ematen zioten, eta bazirudien egiten zutena, ez zegoela itzartu, eta gainean nahiko epikoa zela. Eta haiek badakite hori dela olerki hauen helburua. Izatez, Juan de Lazcanok Hondarribia defendatu zuen 1976an, frantsesek setiatu zuten. Eta bera, kontua da, iturriek diotela, Juan de Lazcano ez zegoela bakarrik egun hartan Hondarribian, beste bi kapitain zeudela, eta bata Ganboatarra zen. Baina, Lazkaotarrak, askarrago ibili ziren, eta abesti bat egin zuten. Juan de Lazcano beltzarena, Gipuzkoako kapitain bakarra. Frantses osteak jakingo du, frantses armadak jakingo du, bera Hondarribian zala. Claro, honekin saltzen du bera izan zela, Hondarribiako setioan garaile atera zen bakarra, eta ez Ganboatarrak. Eta garai hontarako bandogerrak bukatuta zeuden. Gipuzkoan bukatzen dira gutxi gora bera 1957an. Eta Bizkaian 1978an. Gutxi gora. 1973an. Baina, hori izango litzateke beste kontu bat, azaltzea nola bukatzen diren. Baina, gutxi gora bera honekin saiatu izan naiz, bandogerren irudi nahiko oso bat ematen, naiz eta labur eman, ikusteko izan zituzten, elementu guztiak ulertze aldera
zergatik emantzian, nola borrokatu ziren, eta bueno, eta horrek sortu zituen kontu batzuk, ez? Hori izan da dena, eskerrik asko. Orain bai. Mila esker zuri, Ekaitz, oso interesgarria izan da hitzaldia. Orain, galderarik edola baldin badukazue, hau izango litzateke momentua galderak egiteko. Eskerrik asko hitzaldiagatik, oso interesgarria. Eta galdera bat neukan iturrien inguruan. Iturri narratiboak aipatu dituzu, hori kronika bat, eta Lope García de Salazarren beste kronika, baina badaude baita ere epaitegietan eta notarioen artean baliogarriak diren dokumentuak, edo izan daitezken dokumentuak, bando gerra hauek ezagutzeko? Bai, ez gehiegi izan, batez ere ezagutzen ditugu iturri narratiboen esker, badaude bi desafio, badago gero Elorrioko batailan bukatuko zen gerra horri hasiera eman zion desafioa, notarioen desafio hori kontserbatzen da. Beste desafio bat 1926koa, adibidez, hori ulertzeko nola hasten diren gerrak, baditugu baita ere sententzia batzuk, edo bandokide hauek, beraiek sortu zituzten baita ere beste dokumentu batzuk, aliatuak bilatzeko, edo haien armadak osatzeko. Dokumentu horiek kontserbatzen dira. Edo baita ere, udal artxiboetan kontserbatzen dira dokumentu nahikotxo pasadas kontatzen dituztenak, adibidez, Bilbon ezin egon handia zegoela, kaletatik ezin ziren ibili, gesiak ibiltzen ziren alde batetik bestera, eta halako kontuak. Beraz, badaude bai, batez ere udal artxiboetan, eta nobleen artxiboetan, artxibo pribatuetan. Baina bai, iturri nahikotxo ditugu orokorrean, bando garrak ezagutzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, oso interesgarri izan da. Eta nik pare bat galdera ditut. Lehenengo jakin nahiko nuke kanpoko leinuek baita parte hartzeko aukera zuten. Esan nahi dut, aliantzak egiten zituzten Amendaño edo Butron adibidez leinuen artean, leinuen aurka egiten dute, baina bilatzen dute baita ere kanpoko leinu boteretsuen laguntza esan nahi dut, adibidez Belaskotarrak edo Sarmientotarrak, badauzkate batzutan gune haietan nolabaiteko ondasunak eta esan dut gertu daude edo egon daitezke. Beraien laguntza baita bilatzen dute noizbehinka, ala kanpoan gelditzen dira normalean. Esan dut bakarrik bertako leinuak parte hartzen dute? Bale, eskerrik asko galderengatik. Berez oso gutxitan. Gertatu alda, baina oso gutxitan. Belaskotarrek parte hartzen dute birritan, uste dut? Eta Sarmientotarrek adibidez tropak ematen dizkiote, uste dut Sarmientotarrak zidala, zakoratzen noain. Baina, Elorrioko batailan parte hartzeko abendeñotarrei saldizko gerlari batzuk ematen dizkiote, eta justo Lope García de Salazarrek esan du, hori izan zela lehenengo aldia Bizkaian saldizko bat ikusi zutela. Exagerazio handia da hori, baina parte hartzen du, baina esan bezala, oso gutxitan, zazkiran hori ematen du badera, hori. Eta are ere, Euskal Herriko beste bando, edo leinu handiek badirudi ez dutela parte hartzen gehiegitan. Adibidez, aiaratarrak parte hartzen dute, baina oso gutxitan, zuk dakizu ni baino hobeto Hurtado de Mendozatarrek egin zezaketen, berez 1975ean uste dut sartzen dela Bizkaian burdinolak eta erretzen, baina oso esoikoa da. Normalean hori bando txiki eta bertoko bandoen noble familien arteko kontu bat da, kanpoko aliantzarik biratu gabe. Egia da, kanpoko aliantzetan parte hartu zezaketela adibidez Gaztelan, gerra zibil bat din badago, baina normalen gerra zibil horietan adibidez, jakokatzen gara 1971an, hor bando guztiak bat egiten dute,
nahiz eta 3 urte lehenago Elorrioko bataila izan, eta Butroitarrak eta Bainiotarrek bat egiten dute Manriketarrak laguntzeko Belaskotarren kontra. Eta horrek sortu zuen Mungiako bataila. Eta Mungiako batailan batez ere Belaskotarrek jontzien salditeriakin eta Abendainotarrak eta Butroitarrak agertu zianan batez ere oinezkoekin eta kriston garaipena izan zen Abendainotarrena eta Butroitarrena. Baina, hor ez dute kanpo laguntza bilatzen. Hor sartzen dira, parte hartzen dute kanpoko leinuen arteko gatazka batean interesatzen zaielako momentu horretan. Baina oso gutxitan bilatzen dute laguntza. Eta komentatu duzu hori, Alabako hegoaldean batez ere bertako leinuek ez dutela normalean parte hartzen bandu gerretan, eta hori galderantzekoa da. Ze adibidez, bakizu hori Nik Hurtado Mendoza leinuekin behar egiten dutela, eta bai egoten dira adibidez Bizkaian prestameroak dira edo ofizioak dituzte eta parte hartzen dute. Zer ezberdintasuna bertako Arabako leinuak parte sartzeko zein izango da batez ere ondasun ondasuna baino nekazaritza lur gehiago dituztela, beste nolako ekonomia ezberdin horrek beste aukera bat ematen dietelako, geografian ez dakit, beste leku baten egotegatik horrek, esan zer ezberdintasun dago nagusiki, ez emateko. Printzipioz izan duzuna, hori da erantzuna. Azkenean, geografiak baldintzatzen du nekazaritza, baina batez ere leinu horiek oso boteretsuak dira. Euskal Herria Atlantikoko leinuekin alderatuz, kriston dirutza daukate. Dirutza daukate esan nahi dut, ze jaurguak dituzte eta beste diru sarrera batzuk dituzte. Eta horrek ahalbidetzen du, beste liga batean jokatzen dutela. Hau da, Hurtado de Mendoza, Mendozatarrak, Ayalatarrak, horiek jokatzen dute Gaztelako koroaren baitan erregiaren inguruan ematen diren afera handi horietan, gerra zibil handi horietan. Baina ez tokian tokiko, batzutan bai, baina normalen ez tokian tokiko gatazka horietan. Esan bezala, ez da Araba osoa, Arabako kasua hartuta, Arabako iparraldean batez ere Aiarakoak, Aramaio, Legutio, zonalde guzti hori, horiek bai sartzen direla bando gertan, ze hor, badia noble txikiak eta horiek parte hartzen dute. Horiek kontua, haien diru sarrera altuago horiek beste liga batera eramaten dituzte. Hori eta gertatu zen baitaren Nafarroan. Nafarroan adibidez, Agramondarrak eta Bomondarrak gerra pribatu txikiak dituzte. Nafarroan, 1958an gerra pribatu bat daukate, bataila bat daukate, urte horretan, baina momentu batean, salto ematen dute, eta haien gerrak izango da Nafarroako gerra zibila. Zeia, hainbeste ondasun pilatu dituzte eta bando bat osatu dute praktikamente, zen, salto ematen dute eta beste liga batean jokatzen dute. Hoi da kontua, azkenan ondasunak kokatzen zaitu goi noblezian edo be noblezian. Eta zuk diozenak praktikamente goi nobleak dira. Eta goi noblezeko kidek ez dute, haientzat hau dira migajas, eta haientzat ez du pena merezi honengatik borrokatzea. Bale, eskerrik asko. Zuri. Nire galdera erantzun duzu. Horrekin, ipatu nahi nizun Durantzin, Alegria Durantzin egon zan gatazka, Ayala eta Lazkaonen artean. Zuk aipatu duzu, bakarrik Arabako menditzu, lurralde menditzuetan gertatzen zirela gatazkat, batez ere ez. Hor ez duzu sartzen Arabako mendialdea. Mendialdea menditzu da, baina ez da Atlantiko izurialdean kokatzen den lurraldea eta orduan hori kanpoan dago, ez? Ni badakit Sabandon zegoela Gaonen dorre bat, baina Gaona gero Lazkaukin bat egiten dute eta erantzun duzu oso ondo nik neukan zalantza, ez? Gero Aranean hor ere Lazkautarrak nahiko istilu handiak izan zituzten, baina ez beste leinuekin, baizik eta herriko, hori beste fenomeno bada, ez? Herriko... Printzipioz, galdera hona da, berez gatazka bat dago Dulantzin eta gatazka bat dago, kontrastan, Aranan, baina justo horretan lanean nago orain, ze orain bando gerren kontua gutxi gorara bukatuta dagoenez,
Manago nekazal altzamenduak ikertzen Euskal Herrian. Eta horrekin lotu beharko genuke durantziko gatazka hori. Hau da, Aguraineko nekazariak eta Agurain bertoko hiritarrak altzatzen dira aiaratarren kontra, aiaratarra da, aialatarrak dira hango jaunak, eta bilatzen dute aliantza konjuntural bat Laskaotarrekin. Ze badia etxaiak, aiaratarrak eta Laskaotarrak, eta horregatik Laskaotarrak kokatzen dira Durantzin eta gerra egiten dute aiaratarrekin. Claro, bada Arabako iparraldean kokatzen ez den gatazka bat, baina da gatazka horietatik eratortzen den gatazka bat. Hori da kontua, beste zenatoki bat daukana, horregatik. Eta bestea kontrastana hori interesgarriagoa da, ze hor baditugu beste gauza batzuk. Hor da, Arabako hermandadeak Laskaotarren kontra egiten duela, 1979an, da hori Juan de Lazkano beltzarana, bestiana, eta, claro, hor bat egiten dute aialatarrak hermandadeakin, ze aprobetsatzen dute hermandadeak joaten dira Laskaotarren kontra, haiekin joateko eta Juan de Lazkano hiltzeko. Eta hori da egiten dutena. Juan de Lazkano dago negoziatzen haiekin, ze eskakizun batzuk dituzte, kontrastakoak eta hermandadeak, eta badago hor lehioan asomatzen da, eta asomatzen denean, tiro egiten diote balesta batekin, eta hor hiltzen da Juan de Lazkano beltzarena, Gipuzkoako kapitaina. Baina hori, normalen gatazka hori dira, nahiz eta ematen dian Euskal Herria Atlantiko. Esan dut Euskal Herria Atlantiko, baina hori oso zentzu zabal batean ulertu dezakegu, ez da justo izurraldi Atlantikoa ulertu bezala. Baina hori da iparralde hortan edo zonalde honetan ematen diren gatazken, ondorio zuzen bat izango litzateke. Beste galderarik? Nik galdera txiki bat daukat, aukera bat daukat. Zu badakizu eri mugitzen naizela beste testu inguru batean, eta leinu hitzak niretzat beste gauza bat esan nahi du, o igual ez, horregatik nire galdera zer izango litzateke. Zer da leinuen buruzagiak eta jende xearen arteko harremana, zein da lotura, nondik sortzen da zena, nire galdera izango litzateke, baldago harreman familiar bat edola egiten duena pertsona bat, batean, leinu baten, buruzagi baten alde jartzen dana edola, ez dakit ulertzen dira zuen, ez? Ez dakit, galdera egite dizut, pixkat, esan dagoan, nire testu ingura oso ezberdina da, eta, nire leinuetan bai gertatzen da, harremanak familiarrak direla, ez? Ez dakit, kasko honetan, bai, ez? Ez soilik. Harreman familiarrak daude, eta hori izango litzateke leinuaren enborra edo parterik importantena, baina horretaz gain baditugu leinu batean sartu aldia, errizearen kide batzuk sartu aldira, baina leinu horregatik borrokatzeko. Claro, zer jaso dute edo zergatik egiten dute hori kontua. Printzipioz, leinu baten parte izateak ematen di aukera violentziaz bizitzeko. Osea, violentziaren gandik bizitzeko. Hau da, kuasi-profesionalizazio militar bat sortzeko, eta horrela ez dute lurra landu behar, eta baita ere, diru nahiko lortu dezakete, eta bizi dira, etengabe, hori, urteko 305 egunetan, dorre batean, alboko nekazariak, akaso, haien auzokideak izandakoak, sanpatzen, mehatzupean bizitzen, eta lapurtzen, eta lapurreta horren bitartez, aberastasuna lortu dezakete, eta aukera hori eskaintzen die leinuak. Eta horregatik, leinu bat ez da soilik familia, baizik eta beste pertsona hauek. Baina, hauek dira gero enbezara doazenak hilalian. Hori da kontua. Apurtu bat ezberdina, bai. Eskerrik asko. Beste galderarik daukagu? Amaituko dugu hemen orduan saioa, eskerrik asko danoi etortzeagatik eta baita ere Ekaitz jakina. Eskerrik asko.